Kaixo, gaur Fantasma Blitz jolasa aurkeztera nator. Guk atzo ezagutu genuen jolas bat da, eta egia esan asko gustatu zitzaigula. Erreakzio jolas bat da, azkartasuna adierazten du, logika ere bai, gauza asko lantzen dituen jolas bat da. Goazen ikusta zerbait. Karta mordo bat, instrukzioak, eta hainbat objektu. Sofa bat, mamutxuri bat, liburu bat, xagutxo bat, eta botila berde bat. Jolasen arauen arabera, azkeneko pertsona sotano batean egon dena hasi egiten da. Gure kasuan, 3 pertsona gaude jolasean eta 3 gaude sotano baten, ezta? Beraz, txikiena hasi daiteke gero. Baina lehenengo azalduko zertan datzan. Karta bat aterako dugu eta karta hauekin bilatu beharko dugu lehenengo. Ea objekturen bat dagoen kartako berdina. Kasu honetan, sofa gorria daukagu, iguala dena. Ordun, sofa lehenengo hartuko lukeen pertsonak karta eramango luke beretzat. Eta hurrengo karta aterako genuke. Hemen, ikusten dezuenez ez dago objektu berdin bat. Ez dago liburu urdinik, ez dago mamutxuririk, ez dago ezer berdina. Orduan, zer bilatu beharko genuke? Kontrakoa. Hemen ez dagon objektua. Beraz, liburua ez da gorria, baino badago. Kenduko genuke. Mamua badago, berdea izan arren kenduko genuke. Kolore gorriko zerbait badago, beraz, kenduko genuke. Eta kolore berdeko zerbait ere badago, beraz, kenduko genuke. Bilatzen dugun objektua xagua da. Ez baitago ez xagurik, ez ezer grisik. Imaginatu pertsona honek hartu duela. Eta orduan karta berarentzako da. Beste bat aterako dugu. Hemen, pum, nik hau hartu dut. Zergaitik, kointzitzen duen ezer ez dagolako, eta ez dago ezer berderik, ez botilarik. Beraz, hau niretzat izango litzake. Beste bat, venga. Ea zeu zer aurkitzen dugun. Gaizki egin du. Sofa gorria hemen dagolako. Ordun, gaizki egin dunez, bere kartetako bat ondo egin duenari pasabar dio. Ze pasa da hemen? Neri askotan pasatzen zaidana. Ze pasa zaio berari? Bilatzen egoten gehala ez dagona. Eta muturren aurrean daukagu dagoena. Dela sofa gorria. Beste bat. Venga, ba. Oso ondo. Zen, hemen ez dago ezer berdina, baino txuria botila daukagu, urdina badaukagu, sofa badaukagu, eta botila badaukagu. Ez dago ezer grisa, ez xagua, orduan, berarentzat izango litzake. Eta horrela jarraituko genuke, karta guztia bukatu arte. Karta gehien dituenak irabazi egingo du. Badago beste variante bat. Beste variantea zein da? Karta hau aterako balitz, sofa gorria egonda, hartu ordez, objektua egoten bada iguala, esan marko genuke, sofa gorria, eta orduan karta eramango genuke. Eta ez dagoen objektu bat balitz, hartu egin marko genuke. Beraz, hemen Fantasma Blitz jolasa. Erreflexuak lantzeko, prozesatzeko abiadura lantzeko, arreta, kontzentrazioa, eta ustedes 8 urtetik aurrera dela markatzen dula, zakin duen, baina 8 urtetik aurrera, hori da. 8 urtetik aurrera markatzen duen arren, gure etxean 6koa oso ondo jolasten da, eta 4-5 urtekoa ere moldatzen hasia dago. Beraz, gomendagarria beste adin batzuentzako ere. Badakizue, jolastu, probatu eta gozatu.